zure ondoan nago. Noren kasua eskatzen duten adverbioak. Haupa, dena ondo? Gaur, leku, pertsona edo gauzen kokapena zein den galdetu eta adieraziko duzu. Non nago gaur? Ez dakizu? Lagunduko dizut. Hondarraren gainean nago. Uraren ondoan nago. Lainoen azpian nago. Asmatu duzu? Bai, hondartzan nago. Eta zu non zaude? Zeren edo noren ondoan, gainean edo azpian zaude. Bideo honetan, Sandra eta Amane ere hondartzan daude. Non eseriko diren erabakitzen ari dira. Ea, hor jarriko gara? Bai? Hemen? Ea, ba, han? Arkaitzen ondoan? Han primeran? Lekuei buruz galdetzeko non galdetzailea erabiltzen dugu. Honela eratzen da galdera. Galdetzailea non eta aditza. Adibidez, non jarriko gara? Erantzuteko hainbat modu ditugu. Leku adverbioak erabili ahal ditugu. Hemen, hor, han, gertu, urrun. Adibidez, han primeran egongo gara. Ea, hor jarriko gara? Galderari erantzuteko beste modu bat, hauxe da. Izena, izen ordaina edo adjektiboa noren kasuan deklinatzea eta ondoren adverbioak erabiltzea non kasuan deklinatuta. Hauek dira noren kasua eskatzen duten adverbio ohikoenak. Ondoan, azpian, gainean, kanpoan, barruan eta abar. Adverbio hauei posposizioak deitzen zaie. Adibidez, Amane eta Sandra arkaitzen ondoan jarri dira. Surflaria olatuaren gainean dago. Kontuan izan, noren kasuak marka hauek ditu. Singularrean, haren, pluralean, en, eta mugagabean, izen bereziekin eta zenbakiekin, ren edo en. Adibidez, irakaslea uraren ondoan dago. Irakaslea lainoen azpian dago. Sukarrieta mundakaren ondoan dago. Bete hutsuneak. Zein galdetzaile erabili behar dugu? Noren ondoan zaudezu? Eta hemen ze bukaera falta da? Irakaslea ura eren ondoan dago. Amane eta Sandra arkaitzen ondoan jarri dira. Non dago sukarrieta? Mundakaren ondoan ala barruan. Sukarrieta mundakaren ondoan dago. Lekuei buruz galdetzeko. Lekuak edo pertsonak non dauden adierazteko leku adverbioen bidez. Noren
kasua eskatzen duten adverbioen erabilera. Adverbiorik erabilienak. Noren kasuaren deklinabidea. Ederto, dena ulertuta, ezta? Aio.